Astea hau izan da ikerketa zentroak bizitatzeko astea. Hasi ginen Tecnaliarekin, asteazken goizean, Tecnalia ikerketa zentro teknologiko bada eta Europan garrantzitsuenetako bat. Lehenengo hiru zentroen artean dago. Enpresei begirako ikerketa egiten dute, enpresen zerbitzuan lan egiten dute, baina baita Europako proiektuak garatzen dituzte eta Eusko Jaurlaritzak finantzatutakoak, era askotarikoak. Ostegun goizean, Kataluniara joan ginen, hasteko sailburuarekin, unibertsitate eta ikerketako sailburuarekin, Nuria Monserratekin elkartu ginen, eta aztertu genituen kolaboraziorako bi autonomia erkidegoen artean ditugun kolaboraziorako aukerak. Ondoren, Alba sinkrotroia ezagutzara abiatu ginen. Sinkrotroiak materia aztertzen du edo honen bitartez materia azter daiteke, era desberdinetako materia, bai biziduna eta bai bizigabea, eta honek oso aplikazio industrial eta zientifiko interesgarriak ditu. Gero, Instituto Barcelona Estudios Internacionales delakora joan ginen, batez ere interesatzen zitzaigulako ikustea nola ospehandiko zentro batean nola konbinatzen duten prestakuntza jarduera eta ikerketa jarduera. Alde horretatik oso irakasgarri izan zen ikusitakoa. Ostiral goizean Barcelona Supercomputing Center ezagutzera joan ginen. Zentro honetan superkonputazioa aplikatzen dute lurraren zientzietan, biozientzietan, materiaren zientzietan, eta han ikusi genuen aukera nabarmenak ditugula bai konputazioaren ikuspuntutik eta bai disiplina hauen ikuspuntutik kolaboratzeko zentro honekin. Eguerdian ISB Global bizitatu genuen, ISB Globalen osasun bakarreko paradigmaren baitan dauden disiplinak aztertzen dituzte, guretzat bereziki interesgarriak direnak momentu honetan. Eta bizita bukatzeko ICFO, Instituto Catalán de Fotónica, bizitatu genuen. Han erakutsi ziguten nola lantze dituzten, bai hitzak berak dioen bezala fotonikako gaiak eta baita zientzia eta teknologia kuantikoenak. Horrelaxe bukatu genuen astea.